Egunon guztioi eta ongetorri adin berri saiora. Badakizu ariketa fisiko egitea garrantzitsua dela zahartzaroa ahalik eta gehien atzeratzeko? Ona da gainera osasun fisikorako eta ongizate emozionalerako. Horregatik adin berri programan errutina batekin gorputza mugitzera animatuko zaituztegu. Izan ere, hau guztia martxan jarri duen Gipuzkoako Foru Aldundiaren adin berri estrategiak helburu hori du. Eta hori lortzeko, ariketa fisikoa egitea eta meditatzea bide egokiak dira. Hortaz, animatzen zarete elkarrekin gorputzak martxan jartzera, ezta? Has gaitezen! Hau pasurine, egunon dan hori, zelanez, hasiko gara, eta gaurko honetan ibiliko duen tramankulu edo elementu bakarrak izango di, o bi urboteia edo bi esne kaja, eta bi aulki. Bi aulki espadaz, etxeko sofa hori ibili aldou, alde batetik bestera etxeko ariketak. Hau pasuek, ongitorri dan hori. Bueno, hasiko gara, gaurko honetan, indarra ariketak, eta betiko lez, behitxik eta gora, venga, esku ipini hor, mokorrin, esku matzeruntz, eta astiro. Venga, aldatu, bestera. Hainkabisak batu, eskukin lagundu eta zuzen. Binaka, bi albora, erdire, bi albora, hor. Bat, bi, erdire, bat, bi, erdire. Bi azkenak, bat, bi, erdire, bat, bi, erdire. Oazen zabaltzen, bat zabaldu, bat, bi, hiru, lau, bost. Gelditzen hor, atzera, bat, bi, hiru, lau, bost. Oso ondo, askatu apur bat, zabaldu hainkak, mokorra baino zabalagoa, buru beti erdixan, ukondu gora, guazen, hor, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, behatzi, hamar. Zorbaldak oso gertu, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, behatzi, hamar. Aldatzen dut, beti ikutzen bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, behatzi, hamar. Pixa batera aurretik, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, behatzi, hamar. Atzera, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, behatzi, hamar. Bat goixan besti behian, hori da, guazen, hor. Venga, ba. Oso ondo, askatu, askatzen dut, esku ipini hor, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi eta hamar. Esku ipini mokorren eta buruaz, behitxik hasi eta gora. Astiro, bi, hiru, lau, bost. Eskerreta eskuma, guazen hor, bat, bi, hiru, lau, bost. Hasiko na, aktibatzen, danok holan, punto barrenin, hasi aktibatzen, puntetan, horpu gora, saltoka, mantendu hor. Lehenengo ariketan, sartuko ben ariketi izan gora, eserialdi bat, zue jarraitzu, botik eitzen, hainkak zabaldukot, nahiko zabal. Belauna jungo di, puntekin kanporantz. Hau izango da, kajoi bat eusten nongo anitzen moduen, eta hau izango da nire beroketa. Hor. Hor. Oso ondo. Honeize gehitxuko zau, albo bateko eta besteko zankada bat. Gelditxuko na hemen, da izango da. Bertotik, gelditxu hor, bat, erdire, zabaldu, bi, erdire, zabaldu, hori da. Etxeko sofan edo biziak inein dau. Jartzen dugu bizia, nahiko gertu, bata bestiaz, da lagundute ezin badotolan, eskukin lagundu, bat gora, pausu bat, sofan beste kalde horta, lagundu, bi, berriz laguntzakin, gora, pausu bat, oso zabal,
hor. Vale? Ezin dabenak hor jarraitzuko dau. Nahi bozu enginke bardine baina laguntza gabe. Hortik eta gora, itxi, pausu handi bat, eta sofa horren beste aldea edo eta beste aulki horretara. Beste guztik eta nahi dabenak sartuko zau pixu apur bat. Kasu honetan hartuko kete hau eta jarriko esnekaxa hori edo urboteia hori oso ondo niripea eta bezukin lagundu eta altura barrenin enginke sofa edo aulki horrekin. Hor, jarri, hortik eta gora. Hor, jarri, hortik eta gora. Eta aldabenak libreki. Niaz batera zabaldu hainkak, oazen. Bat gora, zabaldu, bi gora, zabaldu, hiru gora, beti esnekaxa hori urboteio hori, niaz batera, oazen, bost, astiro, sei, astiro, zazpi, zabaldu, bizkarra beti zuzen, bederatzi, 10 eta azkena. Oso ondo, utzi beti egoki, eta esan dute morun, bi aulki horrekin, eta nahi bada, hurbildu. Sofan be, hurbiletik hurbilera. Espao nahi, desplazamentu luze horien, batetik bestera. Eta berdin, gertu hor, oazen. Pausu bat, utzi jausten, bizkarra zuzen. Lagundu eta gora, bi. Aiba, hiru. Oazen, lau. Eta hauen aldou, bape barik. Oazen hor, bost, sei, zazpi, edota jarritxe, sortzi, lagundu gora, behatzi, eta 10 eta azkena, da gora. Oso ondo, bi egin doguz, oazen hirugarren horren bile, esnekaxa horrekin ingo nikon, hartu esnekaxa hori, eta bertatik eta ingot bi aulki. Etxeko sofan, utzi jausten, bizkarra zuzen, oazen bat gora, pausu bat, astiro berantz, bi gora, pausu bat, astiro, hiru gora, pausu bat, astiro, lau, utzi hor, bost, pausu bat, sei, itxita pausu bat, zazpi, ikutu pausu hori, sortzi, esnekaxa hori beti neguaz, behatzi, 10 eta azkena, oso ondo, utzi beti egoki, edota alturan, edota lurrera, hiru einge, on hasikoaz, urrengo ariketi eitzen. Da izango da, bicepsa. Bale? Besoa alde hau, eta beti vertikaltasun hortatik, ardatza mobi barik, bale? Ardatzik ez mobi, gelditzen hor, da ingou lodixaz gorantz. Ezin bada, esnekaxa horrekin edo urbotei horreaz, libre. Bat eta bat hasiko gara, danik ingot, bikin gelditzuko hor, bizkarra beti zuzen, eutziko tor da ingot. Bat eskuma, bat eskerra. Jarraitxukot, bi eskuma, bi eskerra. Da holan jungo gara gehitzen, bostera arte. Deskantzako bapur bat, eta berriz buelta. Gelditzen hor, bizkarra zuzen, hartu urboteia horrek, esnekaxa horrek, nahi bada zutik edota jarritxe. Zutik engonik, oazen, bat, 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 bi, bat, bi, hiru, bat, bi, hiru, eskerra, bat, bi, hiru. Oazen eskumiaz, bat, bi, hiru, lau. Eskerrekin lau, bat, bi, hiru, lau. Bost eta azkena, bat, hor, gogor, bi gorputzei eutzi, hiru, oso ondo, lau, azkena, bost, zaparlodixe beti gorantz, bat, bi, hiru, lau,
5 ardatzetik urten barik, eta askatu. Utzi lurrin, eta ariketa bardin joan aldou, jarritxe. Kasu honetan engot, eseri, vertikaltasun hori mantendukot, eta bardin. Bat, bi eskerrekin, bi eskuma. Kasu honetan hasiko na eskerraz. Gertu, eutzi hor, guazen. Bat, bi, hiru, eutzi hor, bi, hiru. Guazen, lau, bi, hiru, lau. Guazen, lau hortara, bi, hiru, lau. Bosteko horren bile, astiro, bi, hiru, lau, bost. Bosteko horren bile, bi, hiru, oso ondo, lau, bost. Utzi hor, askatu apur bat, eta azkena ingot berriz zutik. Igarten da gaur, indarrarik eta gazeitzen, eta hori igarten da. Gertu, hasiko gara eskumakin, bi, hiru, dezima da, bape barik. Bi hor, bi eskerra. Hiru jarraitzu, bale? Gertu, kolpe beti ondo, eutzi hor, bizkarra beti zuzen, vertikala mantenduz, guazen bat eta bat. Ardatza mantendu, bi, astiro, bi, eta hiru, eskerrakin, bi, hiru, guazen eskuma, bi, hiru, lau, bi, hiru, lau. Bost eta azkena, guazen. Bi, hiru, lau, oso ondo. Bost, azkenak, bi, hiru, bi. Bi. Askatzen dut, askatu eskuk, eta zuen deskantzu hori erabili ultra bat emongo zau, eta hurrengo ariketa azaltzeko erabiliko. Eta nure ardura barik. Eingou oinez, aleginduko gara oinez eitzen vertikaltasun bat mantentzen, eta ingotena da, kasu honetan esnekaxa hori hartu, eta hemen, neugaz. Zuek ezingo zu holan hartu esnekaxa hori, eta utzi hor. Gugaz, hor. Esne edo ur. Behingo bena alde batera zein bestera. Hartuko bardatz bat, eta ardatz horretan, astiro, bost pausu. Bi, hiru, lau, bost eta aldatu. Venga, gertu guazen, bi, hiru, lau, bost. Aldatu, guazen, bi, hiru, lau, bost. Aldatu, bi, hiru, lau, bost. Beti esan, vertikal hori mantentzen, bizkarra zuzen, azkena. Bi, bost. Gelditzen hor, eta ingot aldatu, esnekaxa hori aldatu, eta ez da deskantzurit jarraitzen dut horretan, boazen. Bi, hiru, lau, bost. Heldu, aldaketa, boazen. Bi, hiru, lau, bost. Aldatu, bigarren itzulixe, bi, hiru, lau, bost. Bizkarra zuzen, eutzi beti hor, bi, hiru, lau, bost. Hiru eta azkena, bizkarra zuzendu, guazen. Bi, hiru, lau, bost. Astiro, eutzi, bi, hiru, lau, bost.
Hartuko arnasa apur bat, eta hengo bariketa bardine. Ze gehitxukotzat honei? Pausu horien beharrenin oinez, hengo bena da, eserialdi txiki bat izango azan modu. Boi hau, bajatu apur bat. Bajatu apur bat, 2. Bajatu apur bat, 3. Indar puntu hori sartuko zau. Venga, gertu danok, bizkarrakin beti zuzen, heldu horrei ondo, eskumakin hasten naz, eta eskumako hainka horrekin. Engot, heldu, oreka mantendu, 1. 2. 3. 4. Eta azkena, 5. Itzuli hori, guazen. 1. Beti vertikal, 2. Ezin bada jarraitzu oinez, 3. 4. 5. Beste itzuli baten gau, astiro. 1. 2. 3. 4. 5. Buelta, guazen. 1. 2. 3. 4. Eta azkena. Oso ondo, deskantzu harik, beti vertikal, aldaketa, bizkarra zuzen, beste 2 junetorri eskerrakin oso astiro. Pausu bat, 1. Astiro, 2. 3. 4. 5. Itzuli hori. 1. 2. 3. 4. 5. Gelditzu hor, eskerrakin, guazen. 1. Astiro. 2. 3. 4. 5. Itzuli bat, eta azkena. Guazen. 1. 2. Bizkarra zuzen, astiro, 3. 4. 5. Oso ondo, utzi ez nekaxa hori, ez dau bir, besti bez, eta azken 2 ariketak. Hengo 2 ariketa, eta izango da, eseri eta bultzada hori, eta danok eseritxe. Jarri, hor, 1, askatu, 2, gertu, guazen. 1, gora, 2, askatu eskuk, 3, bultza eskukin, 4, bultza eskukin, 5, ipurdixe gora, 6, astiro, 7, guazen, 8, 9, 10 eta azkena, askatu eta apur bat, eta berriz, bultzada guzti, besokin. Bultzada guzti, atzeko alde horreaz, aurrek ulandu dugu, eta hon, bultza horrekin, seguruena, ipurdixe beti ikutzen egongo da, baina zu beti bultza aldana. Guazen, 1 gora, hartu arnasa, 2, astiro, 3, guazen, 4, hor, 5, hartu arnasi, 6, guazen, 7, 3 azkenak, 1, askatu, 2, eta 3. Venga, laguntakin, dano gora, oso ondo gaurko geinde, eta guazen, luzatzen zelan ez, eskuk ipini hor, gora, astiro, hartu lasai, bota luze, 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 hartu lasai, bota luze, biribildo apur bat, eta ukonduek zarratu. Venga, askatu beso horrek. Askatzen dut, esku bat atzetik, besti goitxik, helduta.
Lehen aldatu, bestera. Hartu lasai beti, bota luze. Oso ondo, eskatu berriz besorrek. Gaur berotu aldi ederra motzau. Sartu buru ondo. Hartu arnasa, esku bizkarrera eta gora. Berriz buelta, biribildu ondo. Hartu arnasa, esku bizkarrera. Heldu eta askatu. Hartu arnasa lasai, bota luze. Zabaldu ondo. Hortik eta luzatu gorantz. Hartu arnasa astiro. Hartu eta luze goitxik. Segi luzatzen. Cambio. Oso ondo. Askatu hor. Aulki horreaz edo ordagasun mai edo horma horrekin lagundu. Oazen luzatzen hainkak. Beste lan, libreki bada, bizkarra beti zuzen, eutzi zorbaldai, zorbaldak geldik beti. Eutzi hor. Hartzot arnasi, kolpe besti, eta jarraitzu beti zuzen, zorbaldak geldik, betiko ardatza mantenduz, oso ondo. Hartu arnasa eta askatu. Gurutzatu, astiro, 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 ipurdi xatzerutz, bizkarra zuzen, bizti berantz, lagundu eskukin eta egon hor. Astiro gora, aldatu. Eta amaitzeko, zelan ez, betiko morun, hainkak batu, hartuko arnasi bibidar gora, eta gogor beruntz. Hartu arnasa, segi hartzen, eutzi, Astiro gora, hartu arnasa, segi hartzen, eutzi, Oso astiro, hau pasuek, ongi izan, gaurko geinde, eta on, jarraitzu zurineaz, agur, agur. Kaixo berriz ere, kirola egin eta gero, barrura begira jarri eta ongizate emozionala landuko dugu. Meditazioaren bitartez, emozioetan jarriko dugu fokua, bai? Bizkarra tente dugula eseriko gara, baina tentsiorik gabe. Horretarako, aulki bat, banku bat edo esterila bat beharko dugu, eta soilik oinarri sendo bat ezarriko dugu, oinak eta ipurdien artean, triangelo bat osatuz. Eta gogoratu, lesiorik baduzu, jartzaitez eroso. Prest? Meditazioaren unean barneratzen gara orain, arreta kontzientearen espazioan. Egunero bezala, eseri eroso, bizkarra zuzen, duintasunez eusten zeure buruari. Orain, begiak itxi, eta hurrengo minutuetan ez mugitzeko agindua emango diozu zeure buruari. Lasaitasunak eta erlaxazioak betetzen dute zure gorputza eta baita zeure burua ere. Atsedena eta intimitatea sentitzen dituzu. Praktikarekin errazago egingo zaizu arreta arnasketara eramatea. Gozatu arnaz prozesuan murgiltzeak ematen dizun sentsazio atsegin hori. Arnasa hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Hartzen,
arnasa botatzen duzun bakoitzean, joan askatzen gorputzeko tentsioak. Egin ezazu bat zure arnasketa prozesu naturalarekin. Erabili ezazu arnasa botatzeko unea, lasaitasunean eta erlaxazioan sakontzeko. Mina edo deserosotasunen bat agertzen bada, eraman ezazu arreta sentitzen duzun tokira. Begiratu non dagoen mina. Ahalik eta zehaztasun handienarekin. Mina kokatzen den tokiari erreparatu. Ikusiko duzu, lekuz aldatzen dela. Zaila dela, puntu finko bat aurkitzea. Formaz aldatuz joango balitz bezala. Etengabeko mugimenduan balego bezala. Hurbilagotik behatzean, sentitzeko modua ere aldatzen dela konturatzen zara. Tentsioa, erredura,
ziztada, urradura, ez da beti berdin sentitzen. Nola aldatzen den ikustean, ez duzu etsipenik sentitzen. Zerbait ikusgarri bihurtzen duzu. Intentsitatez aldatzen dela ere, ikus dezakezu. Tokiz, formaz, nolakotasunez, eta intentsitatez aldatzen da. Aldatzen doan bitartean, arreta osoz erreparatzen badiozu, ez da zure esperientzia osoaz jabetzen. Kontrolpean mantentzen duzu. Praktika ezazu, astean zehar, egunean hainbat aldiz, minutu batzuk bakoitzean. Erreparatu minaren aldaketei tarteka. Mina behatzen duzun bitartean, maneiatu egiten duzu. Baina arretaz behatzen ez baduzu, minak berak maneiatzen zaitu. Orain, ireki begiak eta hasi poliki mugitzen. Zer moduz? Zer moduz sentitu zarete? Gustora? Orain komeni da poliki eta goxo ematea honi buelta, bai? Patxadaz. Beraz, goxotasun ederronekin agurtuko zaituztet. Hurrengo adin berri saiora arte. Aio, eskerrik asko.